Benetan maite ninduenen gandik hartu neban hizkuntza euskera, urrengoak maitasun berberagaz erabilten jarraitu dagizuen gureko neuke. Eta horretarako garau txiki-txikitsu bat ipintzen alegindunaz. Eskuratzia inbeste kostatu jatan hau, espero dut, urrenguek, osea, alperrik ez gastatzia, eta horrei eustea. Nire euskeragazko loturia Larrabetzun hasten da. Hango alabeanaz eta txikitan, ordu asko emone bazan zorionez, nire aitit eta amamaren ondoan, eta eurek handik ikasi neban asko ere asko. Hasieran nintzen konturtu, baina gero gaztetan ikusi neban zein hizkera aberatza erabileen, eta bestalde batetik maitasun mundu baten barruan transmititu izan jaten hizkuntza bat izan zen. Gentzanek bere lehenengo ikasketak erderaz egin ebazan. Gero Labairura pasatu zan. Han, alfabetatzetik hasita, euskera batura heldu zan, Bizkaira landuta. Sasoiaretan hasi barri egoan euskal filologia deuston eta aixe ikastea erabaki eban. Benetan gustoko nebana euskera zan, oso apresio handia neuktzan, eta asko alegindu nintzen klasetik kanpo beste leku batzutan, beste euskalki batzuk apur bat ikasteko, eta oso gogoko neban. Karreria amaitu aurretik, Bentadez ikastetzean hasi zan euskerea emoten, baita Labairun bere. Harrezkero, beti eutzi deutzo Labairun ikasitako filosofiari. Gero, 1983an, irakaskuntzako oposizioatara eta Mungiako institutora etorri zan. Institutoan A eredua baino zegoan orduan, eta D eredua abiatzea tokauiaken ordukoei. Orduan, hasi ginen bisok, institutuan alkarregaz, eta hasan una Maria, Benetan, bai. Eta hor zu etxeko euskeri eta bertokoa eta eskerrak zu horregun zinen, bestela hor beste batzu. Eta hor zu, institutuan erreferentzia beti. Bueno, hori da. Uste gendun, euskera zala bakarrik eskolako hizkuntza. Apurbe bilatzen zen estimua edo ikasleak be izatea, eta euren ohiturak, euren beste gauza batzuk be baloratzea hizkuntzari lotuta. Hori izan zen alegina, lorpena, ez dakit, hori ikusi behar. Labur eta ondo nik ez dakitxek. Uso mandoak. Nere jatorria guztiz desberdina da. Euskaldun berria 16 urte gaze. Ia, tutiperenek izan, kaletarra, ama eta kanpotarra. Ekin edo, ugeri edo ez daipa. Elgoibartarra izatez, berak beratara ikasi eban euskera eta euskaltzaindiaren tituloa lortuta historia ikasten hasi izan. Ikasketak egin bitartean, herririk herri kantuan ibili izan. Sindikatuan bere hainbat urte emone bazan, eta beste hainbat saltzata bere bai. Gasteizeko administrazioan edo euskera aholku batzordean esaterako. Irakaskuntzara bueltatuta, testu liburua prestatzen eta argitaratzen ebilean bitartean, oposaketa gainditu eta 1983an institutora heldu zen, Gentzanegaz batera. Oposizioak eta ona Mungira. Horra hasi nintzen azpurtxo bat asentatzen. Baina bitart asentatzen esan gure dut,
Ze ordura arte, 3 urtetik 3 urte nagoazan egiten gauza berean. Horri bai. Eta gero hemen institutuan ipetatzen dut, zu kontatu duzu, baina zera urte, politxak eta gatxak izan ziren, euskaran zeratzeko. Ratifikazio asko, baina frustrazio batzuk ere, ez da? Bueno, tokau zen. Eskolako lana ez dela nahikoa urripez. Eskolan ikasten den hizkera erabatekoa da. Hizkera akademikoa, gauza batzutarako oso baliagarria, baina bizitzan hizkuntzak beste gauza askotarako balio behar dau. Eta horretarako kalera urten behar dau eta kale hizkera erabili behar da, nire eretxiz behintzat ez daki. Eta gero hor garrantzitsua da baita be transmisioa. Baina transmisio kontu horretan ez da gurasoek umei txikitan euskeraz egitea. Gero euren artean ere batera erabili izatea. Horretan ibiltzen nintzen bitartean, hor ibili ginen bere elkartea sortu genduan. Bai. Bere hori presidente ipini genduen. Baina hori gikiena da. Dudarik ez genduen izan. 1980ean Euskara Alkartea sortu eben herritar batzuek. Gehienak irakaskuntzaren munduaren ingurukoak. Oraindik hor da biz batzuk, aurpegi barria bere bai zorionez. Alkarteak hutsune bat bete eban sasoi hartan. Gaur egun bere, hor jarduten dabe, eurek esaten dabe moduen aldabena egiten. Alboti pasatzen zen edozegaz. Dana. Baina badago ezer ez dozunik egin militantzia mundu horretan, euskararen alde egiteko. Baina, eta ez do probauko. Dudan ipiten dut. Bai, berari esatea guztetan jakon moduan, hain basaltzatan egonda edu herrian. Zinegotzi bedizan da, kultura eta euskara arloan hainbat proiektutan ibili da, herri teatroetan, lore jokoetan, landetxon edo olentzeron etzean, eta kantaguneetan bere bai. D eredurako liburuak atara ditu, disko bi bere bai, eta hor segi duten dau, herriko beste ekitaldi batzuetan, institutuan behar danean laguntzen, teatro taldean, euskaraldian. Neri gustau kantatzia, gustatzen. Lagunak norperatarrakaz egotia, eta kantatzia. Bere, dantzari totala izan zara. Bueno, ez. Gauze bada saletasuna eta beste bada dantzari handia izatea. Ez, baina gogoko bai izan da, euskal dantzak eta. Hainbat gauza egin joguz, baina danak zu dinozu moduan euskeran munduagaz erlazionata. Eta, euskararen munduagaz ez, euskeraz gauza diferentia dela. Euskararen munduan gauza batzutan atzera, bale. Neretzat etxekoen konpromisuan egin dugu atzera, norberaren konpromisuan. Baina beste gauza askotan ezagutza, zer nondik jo behar dugun eta horretan ikustu dut asko aurreratu dugula. Ni baikorra naz etorkizunari begira. Ni ona etorri nintzenean, baino euskara gehiago entzuten dut mungian. Esate baterako. Hori gertatzen da. Eta batzuk baztertu egingo dabe, baina uste dut adin batetik aurrera jakintza maila bermatuta eukiezkero jenteak hizkuntzari buelta moten dut zalo. Guk guriei transmititu dut zugu, ezta? Bueno, bai. Horregazia egin jogu. Horregazia egin jogu, nire ustez. Zeo zarrin jogu, bentzane. Bueno. Oiz, bai. Oso garo txikitsua, baina pini dugu bat.